Elikadura jasangarriaren aldeko sare honen sustapenan udalaren legegintzaldi planaren 6. ardatzean sartzen da. Helburu nagusia tokiko merkataritza sarea eratzea eta hurbileko naiz kalitate handiko elikagaien kontsumo sustatzea da. Getxo, kontsumo arduratsuaren udalerri erreferente gisa kokatze aldera. Saltokiak identifikatu ondoren, udalerrian dauden 196 janari dendatik 83, hau da, udalerrian dauden guztien 155ek interesa erakutsi dute ekimenean. Negozio horien 197ak uste du jasangarritasuna benetan garrantzitsua den alderdia dela. Janari denda bat dauketenek, hurrengo urratsak zehazteko erronkarekin bat egin nahi baldin badute, izena eman dezakete oraindik udaleko ekonomia sustapeneko arloarekin harremanetan jarriz.